posible egiteko prest. Euskal Herria Bildu. Ekonomia zariko ginela esan genizuen, eta horretarako begirada berriak ere beharko genituela. Kanpotierrak izena aukeratu genuen. Kanpotik begiratuta gizabanakoa erdian kokatzeko intentzioz. Eta baita, sistematik kanpo dauden gizabanakoak aintzat hartu nahi genituelako. Ekonomia eredu ezberdinak daudela pentsatu genuen, eta Jose Luis San Pedrok erakutsi zigun oinarri-oinarrian hartu zitekeen bidea. Sistemaren hazkundearen eta garapenari ere erreparatu genion, baina zer da garapena? Nola neurtzen da gure zoriontasuna? Ulertu genuen garapena neurtzeko indize gehiago badirela ohikoetatik harago. Eta elkarlanak, kooperazioak eta benetazko garapen ekonomiak gure bizitzak jarriko zituela erdigunean berriro. Ikasi dugu, gizabanako bezala denok behar dugula zainduko gaituen norbait, eta COVID krisiak inoiz baino argiago erakutsi digu hori. Baina krisiak bestelakoak ere erakutsi dizkigu. Prekarizatutako sektoreak ekarri ditugu gurera, zaintza ekonomia bera eta besteak beste. Prekarizatutako, razializatutako eta feminizaturiko sektorea zela ere argi geratu zitzaigun. Kontziliazioaz ere aritu gara, eta hor ere bada gure eskubide eta askatasunen urraketatik. Beharrezko diren kontziliazio politikak aztertu genituen, eta erronka berriak plazaratu. Bizitzak erdigunean jartzea, beharrezkoa bada, planetak ere merezi eta behar du dagokion zaintza. Kontsumo gizartea da bere mehatxu handienetakoa, eta horren aurrean ekonomia zirkularra bera ere aztertu genuen, baita honen inguruko trampak azpimarratu ere. Erronka ugari sortu dira bidean eta asko gizartetik onartu daitezkenak dira. Borrokatik alternatibak sortuz, eta gauzak egiteko logika berrietan pentsatuz. Moneta soziala eta banka etikoaren inguruan aritu gara, baita hezkuntzan honen guztiaren inguruan egin beharreko osnarketaz, erresistentzia kutsen mugimenduaz. Egoera ugari aztertu ditugu, baina etorkizuna ere bada orainean, eta orain akaso etorkizun horri heltzeko garaia ere bada. Eta horrexegatik irati trantxeri kanpotiarrak tarte honetan galdetu behar diogu. Eta orain zer normaltasunera bidean gara eta politika ekonomikoen garaia ere izangote da. Arratsaldeon irati. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, COVIDak, normaltasuna, faseak, gauza askotaz hitz egin dugu, asko gaixotasuna, krisiak berak motibatuta, beste asko berez gure gizartean ere bazeudenak, eta akaso azken hilabete hauek hankaz gora jarri dituztenak. Baina hitz egiten dugu, ez? Normaltasun berri horretaz, eta hor erronka mordoa pilatu zaizkigu, eta asko ekonomiarekin zuzenean lotutakoak. Bai. Lehenengo, nik maite dut bat bota nahi dut. Oh! Bai, zen, komentatu dugu, zenbagadik jorratu ditugun, baino bide lagun eduki ditugun, egia da. Astero hainbat pertsona liatu ditugu hontan, azkeneko momentuan asko, eta denak izugarrizko jarrera. Eragile ezberdinak, ekonomialariak, irakasleak, denetatik, bai. Denetatik, beraz, maite duta gau. Maite zaituztegu. Prest zaudeten horiei eskerrik asko, eta bai, ez dakizu zenbat eskertzen den zuen prestutasuna. Bai, guztiz. Patti Smithen kanto bere maite duzu, Trantxe. Bai, beraz, orain gaia maite dut eta gero, bai, koronavirusak. Bai, erronka hoiei edo, helduko digo, bueno, azteko ze ondorio ekonomiko utziko dituen, ze ekonomialariak alari irati izaten zarete oso iragana aztertu zaleak, horregatik egiten genuen hor keinutxo hori, ez? Etorkizuna ere badala orainean, eta orain gaur zer, ez? Eta hori izaten da zaiena. Ekonomik hasten genunean, txistasko iten zizkiguten oso, bueno, onak ez dakit, baina, bueno, asmatuko genula iragana deskribatzen, baina etorkizuna deskribatzen ez genula asmatuko, ez? Ordan, oso zaila da, etorkizunak, oso izenak dion bezala, ez, auskalo, ze gertatuko den. Baina, bueno, egiten dira olako, ez, analisi batzuk eta saiakera batzuk ulertzeko pixka nondik norakoak, eta horrela etorkizuna planteatzen hasteko ere bai, ez? Azkenean behar ditugulako, ez, ez tekite pintzela da batzuk gutxinez, edo intuizio batzuk jakiteko nondik jarraitu eta ze behar den.
Eta orduan, koronavirusarekin edo pandemionekin gertatu dena, inorketzekiela, ez, nondik norakoa, zen gauza bat inoiz gertatu etzena, eta orduan, bueno, hasieratikan, bai, hasi ziren hainbat, ez, ba, ikerlari eta pentsalari eta ikusten ze gerta ziteken, eta hasieran konfinamenduak hainmotza, hain laburra izango zela ematen zunez, esaten zuten ez, izango du V forma, zergatik. Hor egon zan pixkat 2008 garren urteko krisiaren, ondorioak edo gutxi gara berak ona ekartzea, ez? Asmakizun lan horietan horri ere referentzia egiten zitzaion, ez? Bai, eta gaine, sanez, ez hau desberdina da, zen egin duguna da gu gelditu ekonomia, ez? Eta guk ekonomia gelditu egunez, eta gelditu dugu, ba, ez dakit, ez? 2 astetarako, edo hilabete. We have the power. Hori. Eta hasieran uste geru, ba, hoxe, ez? Etxean geldituko gainera, 2 aste hilabete, bueno, pues hor, geldituko da ekonomia, baina gero aterako gera, eta hor, V forma izango da, hau da, paraleloki aterako gera, simetrikoa izango da, hor da, momentu batean izugarrizko beraka, baina gero puntu berdinera jarraituko dugu. Gertatzen da ikusi da hau ez dela, ez? Lehenengo ez dira izan 2 aste hilabete, askoz luzeagoa izan da, eta ikusi da ondorioak epe luzera ere, ja, sufritzen ari gerala, ez? Epe ertira edo, eta epe luzera dudari gabe sufrituko ditugunek orduan. Bueno, ja, egia da itzen genula, ez? Barne produktu gordina, ez dela ongizatea edo ez dela zerientasuna neurtzeko modu bat, baina bai erabiltzen dela erreferentzi bezala, pixka bat, ekonomiaren nondik norako ulertzeko, eta ja horko zenbakiak nahiko arduratzeko modukoak dira, ez? Nahiko 15 jetxiko dela, eta horrek batez ere bizitzetan daukan eraginenekin, ez? Orduan, argi dago, ez da V forma izango, edukiko duna, erori da, eta orain pixka bat, ez? Luzatu edo pixka bat gorak egingo da, baina argi dago urrengo urtean oraindik ez dela izango, eta gero ikusi beharko da, sektore bakoitzan zera egin dauka, eta batez ere langilerian, ez? Erteak iraila arte luzatuko direla. Iraila osteko eszenario horren inguruan, egoera horren inguruan beldur asko dago eta zalantza asko. Bai, hori da, bai. Asko zen hori, ez? Ikusi da, jazkena funtzionamendu aldatu dela, horrek hainbat, ez, enpresa eta sektoretan eragin larriak eduki ditula, eta orduan horri nola huelta eman. Horregatikan saiatzen ari dira, badibez, erteak nahiko laguntza direla, ez, langileentzako, eta orduan hori ahalik eta gehien luzatzen, gutxienez soldataren zati bat kobratu alizateko ahalik eta epe luzenean. Ia da gero bideratu zutela erte partzialak egiteko aukera, beraz enpresak egin dezake langile baten portzentai bat ertean mantendu, baino pixkanaka aktibidade hasi, eta hor, progresibidade bat lortu, baino hor badago beldur bat iraio oste hortan. Eta gero, pentsatzen dut, ekonomia aztertzen duzuen ontzako, ondorioak zein diren aztertzen asterakoan, esaten zenuten sektoren arabera, ez? Eta sektore baten eta bestearen arteko aldaketa horiek ere, gainontzeko sektoreik atean eta zer eragin sortzen dizkien, hori izango da zaiena, ez? Aurrikuspenak egiterakoan, ze azkenean dena oso lotuta dago. Claro, dena oso lotuta dago, eta ez da aborrela izango da edo bestea, ez? Eta batek dauka eragina, sektore batek dauka eragina beste sektorengan, denek sektore guztiek ez dute eragin berdina, eta gero, eta beraztasuna sortzeko ere, sektore batek edo besteak ez doa beraztasun berdina sortzen, ez? Eta gaina interesak ere, politikoak ere interes berak ez daude, ez? Bi gauzak, bai. Bai, eta gero, segunda ze momentutan gertatzen den, turismoa adibidez, ez? Turismoa sustatu ezakezu, baina turismoa sustatu ezakezu, badakizu udan, turismoak daukan garrantzia udazkenan ez dula edukiko, ez? Eta horrela hainbat sektorerekin, orduan, ze momentutan gertatzen den ere bai, garrantzitsua da, eta ondorio desberdinak dauzka. Diru laguntzak bideratu dira. Gehiagiak kaso kredito lineak edo kredito aukerak eta bestelakoak. Epe motzera, egia da, eman dutela alako malgutasuna, alako, ez dakit, erorketa hori pixkate lausotzeko edo biguintzeko aukera. Baina epe ertainera, epe luzera, hor ere badira erronka potoloak irati. Hor, lehen komentatzen zenuna, 2008ko krisia oso presente daukagu oraindik ere pairatzen ari geralako horren ondorioak, eta ikusi dugulako horrek ze prekarizazio sortuzun, horrek ze zorpetzen maila sortuzun, pertsonengan, norbanakoengan, eta orduan hori buruan edukita bai dirulaguntza, hasieratikan dirulaguntza ugari eman direla. Egia da hor, hainbat kritika ere egon direla, askotan zorpetze sistema zelako, hori kreditu gehiago, eta esaten dezu bai, kreditu gehiago, zerbait puntuala baldin bada, bai, baina hau luzatzen baldin bada, gero kreditu hori itzuli behar da. Ordan, horrela hainbat kritika egon dira. Hor, ze beste alternatiba leudeke?
Claro, egia dare bai, diru asko mobilizatu dela, zieran, eta gehiago behar baldin bazen ere, hori ez, estatuak ere badauzka bere limitazio, sektore publikoak ere badauzka bere limitazioak ez, edo bere mugak. Ordan, bueno, momentu batean, ez, hain erantzun azkarra eman bartzen horretan, ematea beste erantzunak, bueno, nik uste denak ere asmatzen ari zirela edo ari ginela, ez? Nola egin gauzak improvisaziotik eta alik eta azkarren egin nahian. Bai, alik eta azkarren, eta orain behar dezu, orain hau emango dizu. Gertatzen da, bueno, noski, segunda nola ematen da, ez? Eta eta gero batez ere, erdira epeluzera horrek zera egin daukan, gero horrek konstientizan bargera, horrek arazoak sorditzakela eta beraz prestegon ere bai, ez, arazo horiei aurre egiteko. Alare, arrate galdetzen zunaren arira, ez, fiskat zein izan daitezken alternatibak eta kaso gerora ere helduko diogu, hor ekonomia soziale eta eraldatzailearen errezetak dira akaso, ez, epertain luzera ere aplikatu beharko genituzkenak irati edo. Claro, gauza da epe motzera, ez? Eta esaten duzula, bueno, hauek dira behar puntualak eta orduan diru laguntzak ematen ditugu. Konstiente izan da partxa direla. Diru laguntza dira momentuko, ez? Diru puntuala eta jazta. Eta epertainera, epe luzera, azken aste hauetan planteatzen ari geran guzti jarri beharko genuke mai gainean. Eta esan, nolako gizartea sortu nahi dugu eta nolako ekonomia sortu nahi dugu. Zen krisi honek egin duna da, pixkat, areagotu du lehenagotik ere bazetorren hori. Ez da izan, prekarizazioa, hainbat sektore eta hainbat prekarioan zeuden, eta zorraren arazoa hortxe zegoen, eta ordan honek egin duna da areagotu. Beraz, epertainera epeluzera planteatzeko garaian bada momentua esateko. Bueno, horregatik nik usteet kontu zibili berdala esatea, honek erronkak suposatzen ditula, baina nik usteet aukera badala esateko, bueno, erronka horiei, eske orain da momentua, aurre egiteko edo erronka horiek hartzeko. Eta zuk esaten zenun bezala, ekonomia sozial eta solidarioak, bueno, komentatu, ez, aste hauetan komentatu ditugun, hainbat gauza zentroan jartzen ditu, ez, pertsonen bizitzak, ekonomia kapitalistak sustatzen ditun mozkin horiek pixka talde batera utzi, eta esan eske benetan ekonomia realak, ez, beharrei asetu behar die, eta ordan, bueno, pixkat hortikan, ez, egiten du lana, eta horretarako, bueno, badauzkagu, ez, ni baino hobe esplikatzen dituzten. Zuko oso ondo esplikatzen. Egia da ekonomia alternatibo eta solidario sareko amaia nabeda esan ez dugartek, azaldu digula, ez? Zergatik ekonomia sozial eta eraldatzaileak eskaintzan ditu, ez? Ezagite, errezeta, erremedio... Bai, lehenengo, nik usteet, gutxitza egiten dela nola 2008ko krisian ere hori gertatu zelako, nola ekonomia sozial eta eraldatzaileko enpresek asko zere hobe pairatu zuten krisia. Eta nik uste hori importanta dela, ez, buruan eukitzea, zen askotan ditzen zeu, hori da alternatiba, baina benetan, ez, egoera zailago denean, gai dira aurre egiteko egoera horri, ez, eta beraz, aintzat hartu beharko genituzke, hartzen duguna baino gehiago. Eta ordan hori ere azaltzen du. Zergatik eusten dio beto ekonomia solidarioak krisi mota honi? 2008ko krisian agerian geratu zen bezala, ekonomia sozial eta solidarioko enpresek hobeto eusten diote eta hobeto erantzuten diete krisiei enpresa kapitalistek baino. Eta horren arrazoia, haien ekoizpen ereduen eta kontsumo ereduen artean dauden desberdintasunetan aurki liteke. Ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko eredu kapitalistan, enpresek funtsezko printzipiotzat dute etekinak maximizatzea. Naiz eta horretarako lan eskubideak urratu behar dituzten, gizarte eta genero ezberdintasunak areago behar dituzten, edo krisi ekologikoa larriagotu behar duten. Kontsumo eredua dezioetan oinarritzen da, eta ez beharretan, kontsumoan zoriontasuna lortzeko modu gisa, zeinaren erdigunea merkatua baita. Izan ere, enpresa kapitalista batek negozioa izten du ez badu lortzen jar dezagun 100% errentagarritasuna. Ekonomia solidarioko enpresa bat mantendu egingo da eta bere langileei soldata bat etxera eramaten uzten dien bitartean. Gainera, langileak enpresaren jabeak izan ohi direnez, gehiago lagunduko dute guztiak aurrera ateratzeko inor kaleratu gabe. Horrek enpresa gisa duten ezagutzarekin batera, aukera handiagoa emango die gaur egungo bezalako uneetan bizirik irauteko estrategiak aurkitzeko.
Azkenik, positiboki adirazi behar da ekonomia solidarioaren proiektu estrategikoetan, energia berriztagarrien sektorean, elikaduran, finantzetan, kontsumoa handitzen ari dela. Eta horrek, sistema kapitalistaren funtzionamenduarekiko herritarren nahigabea areagotzen ari dela esan nahi du. Hemen badugu indar bat, eta hori jaso eta aprobetxatu behar dugu ekonomia solidarioa gizartean edatzeko. Gero, aipatzen zuen gakoetako bat, ez? Logika kapitalistetan eraikitako enpresa batean, 110% mozkinak ezpalin badaude, enpresa horrek itxi egingo du. Nik hori ikusi eta bizi izan dut erabideetan 2008ko krisi horrek hainbatekin hori sortu zuen. Eta naiz eta ez izan onuragarriaren kontrakoa, defizitarioak naiz eta ez izan, ez ziren nahiko onuragarri enpresa baten administrazio kontseilurako edo sozio kapitalista diren hoien mozkinak banatzerako orduan. Eta orduan ez zeukan logikarik, ez? Eta horrein kontra, enpresa batek defizitarioa aztan enean eta soldata batzuk ordaintzeko gaitasuna duen enean, badu tejido ekonomikoan logika bat. Bai. Karo, hori ere bai, segun nondik egiten dezun, ez? Eta azkenean beharrak asetzeko egiten baldin badezu eta kontzeptu hortatik, ez? Eta gizartearen zati bezala beste ardura batekin egiten dezu lana, ez? Eta baldin bada, nik interesatzen zaitelako, ez? Hau egitea, mozkinak lortzeko, mozkinak irabazten ez ditute momentuan, nik ez daukat jarraitzeko inolako ardurarik. Pixkat aipatzeko ere bai, Reasek atera du dokumentu bat, herritar eta partidu politikoentzako, eta bai hor konkretatzen dute gehiago, 7 estrategia dira, eta 31 proposamen jasotzen dituzte, pixka bat hau nola gauzatu daiteken etorkizunera begira, beraz, norbetek interesa baldin badaukala gauza konkretua jakiteko, jakin interneten topatu dezakela. Txosten hori. Nola ditzen da txostenan? Norarekin egin dugun bezala, gure iruzkinetan jartzeko. Txostenak izena du La vida en el centro. 7 estrategias para afrontar la necesaria transición socioeconómica en tiempos de pandemia. Eta hori, Reasen web horrealdean topatu ezakete. Hori da mentxe, 2008ko hauteskunden inguruan publikatutako, ez? Oso ondo. Ari gara beraz, ekonomia sozial eta eraldatzaietik, baina Reasetik ere alderdi politikoei egin zaizkie alako eskakizunak, noski, erabaki politikoak daude azkenean politika ekonomikoen atzean, eta gainera batzuk oso gertukoak, ez? Akaso gertuen geratzen zaigun instituzioa, normalean municipala, zure herriko, zure hiriko udaletxea bera, hortik hasita, ez, irati, eta udaletatik ere badago asko egiteko. Bai, eta ja ikusi da egiten ari direla, ez? Hasieratikan nik uste instituzio, zuk esan dezun bezala, azkenean herritarrengandik gertuen dagoen instituzioa bada, eta egunerokoan ikusten du herritarrek pairatzen duten hori, ez? Eta dauzkaten beharra. Beraz, nik uste bai egin dutela lana, beste instituzioek betetzen ez zuten hori, betetzen saiatu, moduren batera. Konstiente izan behar da, momentu honetan adibidez, azkenean daukaten herramienta bada udala aurrekontua, eta aurrekontu horren zati handi bat, erdia edo horrela, diputazioko guk ordaintutako zergen bitartez, eta diputazio dauzkan beste ingresoen bitartez jasotzen dituz. De momentu honetan, aurre ikusi danez, egoeraren ondorioz, diputazioen ingresuak asko jetxiko direla, udalei emango ziena, baina 120 gutxiago emango die. Beraz, bada pixka paradogikoa, ez? Momentu honetan, sektore publikoak krisi garaietan, sektore publikoak bai egin behar du lako kontra, ez? Ditzen dana politika kontraziklikoak, hau da, diru gutxiago dago, baliabide gutxiago daude, beraz guk sektore publikotik hori kubrituko dugu modu handiago batean, baina nera berean ingresu gutxiago daude. Hor gainera, esaten duzu, zorpetu daitezke. Baina hor badago, 2012tik Montoro lege edo deiturikoa, eta horrek izugarrizko muga jartzen ditu ere bai, udalen kasuan batez ere, zorpetzeko. Seguraski, gaizki egindako gauz askorengatik ere, segonda Espainiar estatu mailan udalak asko zorpetzeko joera bat, ez, eta... Bai, moduren batean bai, beste... esango nuke beste aspektu bat bada, azkenean estatu mailan sektore publikoak bete behar ditula hainbat muga, eta beraz, estatuak betetzen ez ditun horiek, udalak betetzen ditula, konpensatzen ditula. Beraz, udalekin nahiko zorrotzagoa da lege hau estatuarekin baino. Estatuaren zorpetzea, momentu honetan,
barne produktu gordinaren 100% baino altuagoa da, COVID-aren ondorioz, baino lehenago ere, oso altua zen, beraz. Beraz, nazioarteko logikan ere sartzen gara hor, eta hor sartzen da kanpozorra eta Europatik ere nola ari diren kudeatzen hau dena, ez? Bai, eta nik uste dut importanta dela, badakigu askotan, ez, Europa oso urruti gelditzen zaigula, baina hor hartzen diren erabakiak gero badutela ondorio zuzena. Dudarik gure bizitzeta, baina hori, adibidez udaletxetan ikusten dugu ondorio zuzena dutela. Momentu honetan, hainbat eztabaida egoten ari dira, ez, Europar Batasunean nola eman diru laguntzak. Ea diru laguntzak izango diren, edo ea zorpetze mekanikaren bitartez izango diren. Badirudi ere bai, 2008ko krisiaren ondorioz, hainbat zorpetze mekanismoa erabili zutela, eta bai konturatu ziren hori epe luzera ez dela sostengarria, momentu honetan ja ikusten zen, ehundik gora lurralde daude mundu mailan, zorra benetan arazo dela, eta orduan, orain badirudi pixka bat jartzen dituzten kondizioiek edo esaten dela ez, emango dizugu diru laguntza kondiziori gabe. Horren arriskua zer da? Azkenean, hurrengo hilabetetan, hurrengo urtean gutxienez, estatuek, askoz ere gastu gehiago estatuek, edo komunitate autonomotako instituzioek, edo lokalek, askoz ere gastu gehiago edukiko dituztela, ingresuak gutxiago, esan dugun bezala, eta beraz, zorpetze hori, edo jasotako diru laguntzaiek bueltatzeko garaian, bernegoziatu egin beharko dituztela. Eta bernegoziazio horretan dago arriskua benetan kondizioa jartzeko. Kondizioetaz ari geranean, austeritate ez, eta politikekin erlazionatutako kondizioak. Ez dira, ez dira esateko, ez, lasai gastatu, ez, lehenengo pertsonen bizitzak, eta gero ja ordainduko ez. Ordan hor badago, nik uste gatazka... Eta ekonomia zirati asko jakin beharrik ez dago ulertzeko diru laguntzak ematen ari diren neurrian eta dirua egoera pairatzera eta krisia pairatzera jartzen ematen den neurrian diru iturria ere behar dela. Eta diru iturri hori zein izango den da segurazki politikoki gatazka edo eztabaida handiena. Eta joan den astean goaratzen dute komentatu genuela, PSOEk eta Podemosek Madrilgo parlamentuan erabaki zutela aberastasun handien gaineko zergaura ez aplikatzea. Eta beraz, hor fiskalitate justuaren eztabaidan edo munduan murgiltzen gara, ez? Bai, esan dugun bezala, zorpetzea momentu honetan mugatua baldin badago, eta hainbat instituzientzako arazoa bada, bestea da, fiskalitate aldatzea eta horren bitartez ingresuak lortzea. Egia da adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan, 2007an, baina gutxiago ordaintzen dutela eunekotan, baina gutxiago ordaintzen dutela sozietaten gaineko zerga. Hau da, enpresa handiek ordaintzen duten zerga hori. Eta Europarekin konparatzeko alako joera dugun hortan, eta Euskal Autonomia Erkidegoak eta bere ejekutiboak ez badu alako europartasun zea hori, Europan 4 herrialdek soilik biltzen dute Euskal Autonomia Erkidegoak, baino diru gutxiago sozietate gaineko zergaren bitartez. Alegia, berriz? Sozietate gaineko zerga, dala enpresei kobratzen zaien zerga bat, hain zuzen urte bukaeran emandako mozkinen, ez da egite 25 den momentu hontan, edo... Bai, 25. Hiru lurralde historikoetan ez dela zehazki berdina. Baina, Euskal Autonomia Erkidegoak enpresei bere mozkinetatik kobratzen dieten zerga horietan, Euskal Herria litzateke Europako 5. herrialde diru gutxien jasotzen duena. Alegia, diru gutxien? Presio fiskal leunena duen herrialdetakoa da. Italia, Hungaria, Letonia eta Lituania eta gero, Euskal Autonomia Erkidegoa da Europan gutxien kobratzen duena. Gutxien, hori bukatu duzu, ez? Bai. Gutxien kobratzeak ez du esan nahi gutxiago produzitzen edo sortzen duenik. Ez? Kasu honetan da, hori gutxiago kobratzen diela edo eguneko hori datua portzentuala da, barne produktu gordinarekin lotuta. Bai, hori da. Barne produktu gordinarekiko gutxien. Bai, bada ez, hor badago beste lurralde batzuk, zerga gehiago, ingresu gehiago lortzen dituzte portzentai. Hori da, beste modu batera esan da, Italia, Hungaria, Letonia eta Lituania alde batero zen baditugu, Europa guztian enpresetatik diru gehiago kobratzen da zerga modura Euskal Autonomia Erkidegoan baina. Hola hobetu lertzen. Bai, konturatu naiz. Eskerrik asko. Bai, eraz esan deteke ben, 3 erronka edo daudela, ez? Alde batetik esaten ari ginen bezala zerga sistemaren tamaina, ez? Eta, hor badaude, alde batetik, hori ez,
zuzeneko zerga, izan daiteke enpresen gainekoa, baina baita ere renta aitorpena egiten duguna, baita ere daude zeharkako zergak, egia da zeharkako zergak haunditu egin direla, 2007tik konparatuta, eta hor kritika ere egin daiteke, zeharkako zergak, eta pixka batez, azken asteetan berdintasunaren inguruan eta aritu geran ez, eta prekarizazioaz, zeharkako zergak denok berdin ordaintzen dugu, eta hor, bakoitzaren egoera danadalakoa izan da, ogi erostean denak zati berdin ordaintzen ari gara. Naiz eta norbaitek izugarrizko soldata eduki edo oso soldata txikia eduki, ez? Eta antzerkia ikusteko sarrera bat ordaintzeakoan, ere? Baita ere. Orain arte, uneko 21. Hori da, bai. Hori aldatu zen alare, ez? Bai, orain arte. Bai, ados, bai. Lehenengo ikusi behar da, ez? Ze zati dan, eta adibidez hor, kulturan sustatzeko hor izugarrizko zerga jartzen badiozu, garestitu egiten da sarrera, baina gainera, horri sarrera bakoitzari jarritako zerga hori denok berdin ordaintzen dugu. Gure egoera edo zein dela ere. Beraz hor, horrek progresibitatea ez dauka, ez? Eta hor progresibitate bakarra, eta hor ere ez da diru gaitasuna kontuan hartzen, izaten da adinagatik. Alegia, kultura konsumitzerakoan, jende helduak eta gaztetxartela eskubidea duzuenok, zugarraterari baduzu, ez? Ez? Horrelako kasuetan bai dago, ez zeharkako zergan zuzenean, baina behintzat bai base imponiblean, oinarrezko prezioan, beraz, hor egiten dira salbuespen batzuk, baina inoiz ez bestela. Hala ere, gero beste zenbaitetan bai esaten direla, ez? Langabeentzat beste prezio bat ezarri, eta baina, normalean ez dira, ez dakit, ekitaldi ofizialak eta oso tamaina txikiko. Eta gainera da, ez, langabeak eta ez langabeak, baina lana degunen artean ere, zugarrizko diferentzia gaude, ez? Akaso, hor, gauza ez da akaso hainbeste zeharkako zerga horietan eskala ezberdinak markatzea, baizik eta presio fiskala handiagoa izatea, gero eta aberastasun gehiago izan. Hortik erregulatzea zeharkakoen bitartez injustiziarik sortzen bada edo, ez? Ordan, lehenengo erronka esate genuen pixkat hori, ez? Europako mailara edo alderatzea, eta bigarrena bai izan daiteke sistemaren barnean dauden privilegio hauek amaitzea. Eta hori Sabin Zubirik oso ondo azalduko digu. Zerga sistemaren bigarren erronka nagusia uste dela sistemaren barnean dauden privilegioekin amaitzea. Zentzu horretan nabarmenduko nuke errentismoak duen trataera privilegiatua. Bai errenta aitortzerakoan, aurrezpen oinarria duen tarifa espezifikoa eta txikiagoa, eta orokorrean sisteman dauden bestelako figuren bitartez, bai SICAP patrimonio handientzako, sozimiak etxe bizitzan eta lokaletan egiten diren inbertsioak kudeatzeko, soziedade patrimonialak, guzti horietan badaude trataera privilegiatuak. Konparatzen baditugu langileak eta langilei eta enpresariei aplikatzen zaizkien tipoak kontutan izaten hartzen baditugu. Aipatu ditu, Xabinek, sikabak, hemen ari gara presio fiskalari buruz hizketan, soziedade gaineko zerga bidez jasotzen den diruaz, baina gero beste errealitate, beste mundu paralelo hori dago, sikaben mundua, edo iruzur fiskalarena, edo paraiso fiskalena, ez? Eta hori beste mundua da. Beste mundua da, baina hor diru pila doa. Alegia, aberastasunaren banaketa mai gainen jartzen badugu, eztabaida jartzen badugu, badago injustiziatik eta ulertezina den jarrera politikotatik eta sikabe realitatea oraindik aplikatzen da. Eta gero, eske bestela kapital hori badoa zera atzerrira eta hemen ez dut dirua, eta atzerrira joan nahi duna joan dadile, ez? Baina hor, beste baterako sikapen historia. Hirugarren erronka bai izango litzake nazioarte mailan, ez? Azkenean globalizazioarekin aberastasunak ja ez dira gelditu nazio mailan, baizik eta maila internazional batean daude, eta horrain bat zergataz hitz egin daiteke, ez? Google tasa deiturikoa edo Tobin tasa dela. Beste aste batean ere komentatu genu, nola ekonomia erreala, baino askoz ere importanteagoa dela kantitatez gutxienez finantzak,
Ez? Azkenean leku batetik bestera mugitzen den dirua, eta orduan hor badago kanpaina garrantzizko bat eta importante bat ere, esanez, bueno, leku batetik bestera, lurralde batetik bestera mugitzen den diru horrek zergaren bat ordaindu beharko luke. Ez? Eta, bueno, hor egia da, hainbat pauso eman direla, eta adibidez erregeak diruan edo errege hoiak, ez, diruan untzeukan. Emerituak, ez? Diruan untzeukan agertu baldin bada orain, bada hor, hainbat pauso eman direlako, baina oraindik, denok, dakigun bezala ez, asko dago egiteko. Eta beraz hori izango litzateke 3. erronka bat. Eta Irati, amaitzeko, bada zerbait COVID-ak eman diguna, nolabait esatearren, edo politikoki COVID-aren tarte hortan prestatu dena, eta eztabaida gai badena, eta da oinarrizko errenta unibertsala. Ekonomia sozialetik edo garaipentzat hartu daiteken zerbait da, baina era berean oraindik badago hor eztabaida. Egia da, duela 5 urte errenta unibertsalaz, oinarrizko errenta unibertsalaz hitz egitea, zela utopiatik, radikalismotik, ez dakit soziokomunismotik, edo, ez, bazirudin pentsaezina zela. Eta bapatean, parlamentuan zapla hori gertatu da, ez, eta... Bai, ikusi delako pixkat, ez, bizitzeko eskubidea eta lanerako eskubidea lotzeak arazo ugari ekarri ditula, ez? Eta momentu honetan... Nola, bizitzeko eskubidea eta lan egiteko eskubidea. Lotuta juteak arazo ugari ekarri ditula. Alegia, bizi zaitezke baldin eta lan egiten baduzu. Logika horretan erortzea arriskutsua dela. Eta zuk eskubideak lortzen dituzu herritar bezala, zure lan, ez, lanaren bitartez gizartean lana ulertuta merkatuko lana. Zenbat lan erremuneratu. Merkatutik kanpo gelditzen direnak, eta hor zaintzen ekonomia, eta hor. Baina, lan remuneratu horren baitan lortzen dituzuzuk eskubideak. Eta beraz, horrek, ez, orain ikusia COVID-arekin, ze arazo ekarri ditu, zen, bueno, nahiko bizitza normalak, ez, estandarraren estandar, ez dakit, normala deituta bari, ez, langilea, persona bat hori, lanean ari den, remuneratuta, eta batean COVID-a iristen da, eta langabe gelditzen da, eta orduan eskubiderik gabe, ez, edo hilabete bukara iritsi gabe, edo jateko dirurik gabe. Eta beraz, mai gainean jarri ditu, ja hainbat talde bazeuden hori eskatzen, ez? Ez eske herritarri izate utxagatik... Oinarrizko eskubide hori izan barko zenuke. Oinarrizko eskubide batzuk eduki beharko lirateke. Gainera, kontutan hartzen badego adibidez ere bai, zenbat jende dagoen lanean, baina hilabete bukarara iristen ez dena, ez? Nolako prekarizazioarekin, eta horrek ja zenbait kasutan kentzen dizu eskubidea hainbat diru laguntza jasotzeko, zen lanean ari zera. Orduan, hor badaude hainbat gauza, nik uste COVID-ak, ez, eta pandemiak mai gainean jarri dituna, eta eta nik uste honen adierazgarri badela, aste honetan, estatuan, kongresuan, dira hausnartzen, gizarte eta ekonomia berrera ikitzeko batzordean, eta hor, bai gonbidatu dutela ekonomialari bat, Daniel Rebentos Penellak, justu oinarrizko errenta unibertsalari buruz hitz egiteko. Zengo dugu tartetxo bat. Empecemos por aclarar qué se entiende por renta básica, porque si algo ha habido también estas semanas es confusión al respecto. Hay quien ha equiparado el ingreso mínimo vital aprobado hace pocos días con la renta básica. La renta básica es una asignación monetaria a toda la población sin ningún tipo de condición. Una definición habitual es un pago monetario público regular a toda la población de forma individual, incondicional y universal. De forma más escueta aún, la renta básica se percibiría simplemente por ser ciudadano o ciudadana o residente acreditado. Incondicional, es decir, que no debería aportarse ninguna... Bueno, badira horrez, gaiaren, mamiaren, ardatz batzuk behintzat ez Irati. Eta hau, lotuta legoke zerga sistema aldatzarekin. Alegia, denok jasoko genuke oinarrizko errenta hau, baina gero, zerga sistema aldatuta, nik ezpanu beharko, orduan hori gehiago ordainduko nuke zerga sisteman, eta beraz gizarteari itzuliko nioke jasotako hori baino gehiago. Alegia, zerga sistemaren bitartez, berdindu litzakela jasotako dirua moduren batera, ez? Azkenean izango litzateke, ordaintzen dugun bezala lan egiteagatik, ez? Hori ere kontutan hartuko litzake. Da ajustatuko litzateke fiskalitatearen bitartez. Bai.
Orduan, bueno, hori hausnartzeko, ez? Hortxe, hausnarketa planteamendu bezala utziko dugu, kanpotiarraken gaurko eta denboraldiontako saiotxo hau amaitzeko, eta zuri ere irati, esker mila, eta udara, onuna pasa, izango gara, harremanetan, eta jakingo dugu ekonomiaren norakoaren inguruan datozen ia era. Hau da azkenan, zer. Izan ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Jo. Asko, agur.